Kaixo, egunon. Asteartetan saiora gaurkoan Ekaiek elkarrizketa bat ekarri dugu. Kaixo, Ekai, zer ekarri diguzu gaur? Gaur Mari Carmen etorri da gurera eta elkarrizketa bat egin diogu aurrera elkarrizketarekin. Gaurkoan gurekin Mari Carmen Mitxelena dugu. 1928 urtean jaio zen aginarra, Frankoren garaian eta Elbira Zipitriaren laguntzarekin. Lehen ikastora klandestinoetan aritu zen lanean eta ondoren Horixe ikastolaren sarreran lagundu zuen. Ibilbide hau kontatuko digu gure saio honetan. Gaurkoan gurekin Mari Carmen Mitxelena. Kaixo Mari Carmen, ongi etorri gure saiora. Kaixo, eskerrik asko, berdin. Nola bukatzen du 1928an jaiotako usurbil-dar batek magisteritzan? Ez ziren emakume asko iritsiko goi mailako irakaskuntza egitera, ezta? Bai, hala da nez. Egia esan, gu, pixka bat zuek ulertzeko, esango izuet nungoa naizen, usurbilgoa. Usurbil badakizute hemendikan gertu dagola, 11 kilometro inguru daude. Baina usurbilek auzo asko ditu, eta moien artean bat Aginaga, oso ezaguna da Angulangatik. Eta gero badago beste auzo bat gertu, San Esteban goien dago Txontxorrian, baina bekaldean txoko alde deitzen diotena, eta ni horkoa naiz. Beraz, auzo txiki batekoa. Eta zuek kontuatzeko, trenian juten zeatenean, hemendikan, baino behin, usurbilko geltokian, trena gelditzen da, eta zubi bat pasatzen du, zubi hortan bakizute azpitikan Oria ibaia dijoa, eta berehala tunel batian sartzen da. Eta tunel hori tunel luzea da, 740 metro edo horrela ditu. Eta tunela bukatu eta berehala dago ni jaio nintzen tokia, txoko alde deitzen dana. Han ez gendun guk eskolarik, ez gendun. Eta usurbila juteko, errepidetik juten baldin baginean, 3 kilometro zian. Eta 3 kilometro asko da. Orduan zer egiten gendun? Txiki-txikitatik erakutsi ziguten tuneletik juten. Orduan nik 6 urte nitula hasi nintzen usurbila eskolara, eta ni bezalaxe, neska mutil guztik, juten ginen tuneletik. Izaten ginen neska eta mutil handiagoak, eta haiek laguntzen ziguten, baina gu juten ginen tuneletik. Eta ez ginen juten parolakinda, orduan linternak eta hola etzian. Parolakinda ez ginen juten normalean. Juten ginen, antxe, ilunpetan. Ikusi eta egiten gendula ilunpetan, ez? Eta etzan txantxetako gauza, trenak asko ibiltzen zian orduan. Eta ez trenak merkantziak ere bai. Orduan edo zen garaitan pasatzen zian, baina gu txiki-txikitatik ikasi gendun, usurbiltik trena pasatzen zanean, 20 minutu behar zitula Oriotik junda etorria egiten beste batek. Orduan denbora izate gendun, tunela pasatzeko. Eta baita ere erakusten ziguten txiki-txikitatik tunelean egokitzen bazitzaigun trena, eta askotan egokitzen zitzaigun, nola bestartu behar gendun. Eta bestarrean xutik jarri teoten ginen. Baina beti alde bat izan behartzun. Beste aldean, bazien trenak hildakoak. Oso estu, kurba zegon, tarrapatu egiten zituen. Eta hildakoak ere bazien. Ni bade lagun bat, ni baino urte bete zarragoa zan, ni bendik eskolasi gabean nintzen, tunel bokan entxe trenak hiltzun. 6 urtekin. Beaz, horreloitua geha, eta hori ez bakarrik jun, baizik etorri, bazkaltzea, eta berriz arratzaldean jun, eta itzuli. Beaz, pentsa nola oituak geran. Eskola hasi nintzen, 6 urtekin, eta orduko eskola zan, neskakin da mutilakin. Orduan bi eskola ziren mutilena eta neskena. Baina neskenean ginen adinguzitako neskak, adinguzitako mutilak, beha 6 urtetik, nik uste, 12, 13, 14 arte horrela izaten ginela. Eta han irakasle bakarra gendun, eta irakasle bakarrarek erakusten zigun dana.
Oain, nik beti esaten dut, irakasle izateko gogoa edo, pixka bat antxe somatu nula. Goizetan guaitz ginen ikasten, ondiai erakusten zigun, eta asko ikasten gendun, matematikatan iguatzen naiz, bueno, orduan etzian musika eta horrelako gorputz espresioa eta horrelako gauzak, orduan izaten zen gehien bat, irakurri eta idatzi eta matematika eta horrelako gauzak, ezta? Eta asko ikasten gendun. Baina arratsaldetan guk txikia erakusten genien irakurtzen da idazten. Bez, orduan nik esaten dut behar bada hortikan etorri zitzaiala zerbait, ez? Eta jostatzen ibiltzen ginean, etxeketan, zuek akasitas, esaten duzue, guk etxeketan esaten gendun, etxeketan ibiltzen ginean, neska mutilak ibiltzen ginean, eta batek beti apaizan papera egiten zuen, meza ematen. Tani beti maestran papera egiten nuen. Eta egia da, apaiz hori, oaindikan bizi da, eta nire oaindikan bizi naiz. Beaz, bazirudin zerbait bazala hor. Eta orduan, noski, batxilergoa egiteko, hemen esan dezuna, garai hartan etzan, gure herritikan mutilen bat etortzen bazan Donostira ikastea asko, eta neskik inorrez. Baina, nire amai esan zion irakasleak, aizu, zatetan ez dezue Mari Carmen Donostia azten, batxilerre egitea. Eta orduan etxian, nola gaina trenean joan behartzan, eta trenean juten zianak nahiko fama txarra izaten zuten. Nunbait galdu egiten omen zian hor trenean, ez? Beraz, ni horribilean naiz, urte askotan, baina, ez nintzen inoiz galdu. Eta hola, etxean pixkat ondo pentsatu zuten, da gauz asko pentsatu behartzean. Aginetik egunero trenean joan behartzan, Baskaria poltsan ematen nun. Eta eskola asko ordaindu behartzan, orduan gauza asko zian. Baina, hala ere, gurasoak esan zuten, proba egingo dugu. Eta horrela hasi nintzen. Eta, gero handikan, batxilergoa bukatu, eta magisteritza egitea, Ategorritan zan orduan, magisteritzako eskola, eta bukatu magisteritza. Badakigu magisteritza egin zenuela eta Jone Fokadak hori kontatuko izut. Irakasle hasten lagundu zizula edo, eta Elbidia Zipitria ezagutu zenuela, nola izan zen hori? Nik magisteritza egiten nahi nintzala, erdian egon, magisteritza erdian. Lehenengoa bukatu eta bigarren egiten ari nintzen. Eta etorri zen, zuk esan dezuna Jone Forkada hori, magisteritza eskola, eta galdetu zuen, balda hemen norbait euskaraz dakienik. Eta egia esan, garai hartan klase bakoitzean 30 ikasle hola izaten ginen. Eta 30 horietatikan erdiak edo horrela izango ginen euskaldunak, herri txikitakoak. Bestela, bestiak Donostiarra zian. Eta Donostiarra bakarren batek bazekiten euskaraz, baino gehienak ez. Eta Irun aldetik etortzen zianak eta ere etzekiten. Baino, hori, gu Zarautzalde eta Orillo eta Agina eta Urnita eta ingurukoak euskaldunak ginen. Eta orduan, nizu gertatu nintzen momentu hartan. Eta esan zian, aizu, begira, nire nahia badakizu zer dan, nik umetxo batzuei di euskaraz ematen diet eta prestatu nahi ditut jaunartzea egiteko, eta abestiak, eta olerkiak, eta horrelako gauza batzuk, hortako nahi nuke norbait arratsaldetan eskola bukatuta gero, esaten dizueten ume horiek, zian frantzeseko eskola juten zianak, edo erderazko eskola juten zianak, eta horiekin horrela, eta ni orduan pixkat izututa, eta zein behar dut, eta nola eta lasai. Eta horrela, berak ikastola kailean zeukan, Donostiko puertuan. Eta han, hasi nintzen, eskola bukatu, klaro, magisteritza eskola goizian izaten gendun, baina gero ni arratzaldean Teresianoa juten nintzen, nire betiko eskolara. Eta arratzaldetan, 5 juten nintzen, kailea, eta 4 umezian, 2
bi anai eta bestiak anai arrebak. Eta horiekin hasi nintzen hori abestiak eta olerkiak eta ipuiak eta irakurri eta idatzi eta jaunartzako prestatzen. Hori izan zen hasiera. Eta berak eraman inun Elbira Zipitriaren etxera. Eta oain, ez dakit hau ekarri dut, ez dakit behar bezautuko dezute, hau da Elbira Zipitria. 1906an jaio zen, Zumaian, eta 1982an hil zen Donostin. Hau, bere 100 urte hurrena izan zen, 2006an, eta orduan Eusko Jaurlaritzak eskatu zian, ia egingo alnun, laburpen bat, bere bizitzari eta ikastolai buruz. Eta orduan egindakoa da. Eta, Elbiraren gana eraman inun, eta Elbirari esan zion, begira, nien ekartzen dizut, Mari Carmen, magisteritza egiten ari da. Eta zuk irakasleak behar dituzu. Eta, prestatuko hautezen duke edo. Eta orduan egia esan Elbira Zipitria pozi jarri zen, neska gazte bat, 17-18 urte izango nituen, euskalduna, magisteritza egiten ari zana, eta esan zuen bai, baina baldintza bat jartzen zuen. Eta baldintza hori izan, magisteritza bukatuta gero, bere ikastolan urtebete pasa behar genduela prestatzen. Hori ere etzan xamurra, Garaiaietan beste urte bat zure ikasketak luzatzea, sosik irabazi gabe, eta gehiago, gastuak berdin, etorri behartzen duen trenian, bazkaria ekarri behartzen duen, eta hori guzia. Eta nik, baldintza hori nahitan egizkoa zen, Eta, etxean hitz egin nuen, eta pentsatu gendun, guk ordu artez genekin Donostin ikastola klandestinoak zeudenik ere. Eta orduan, baiezkoa, gurasoak esan zidaten, eta nik ere baiezkoa eman nuen. Orduan beste urtebete gelditzen zitzaida, magisteritza bukatzko. Eta bukatu ondoren, junitzen bere etxea, eta orduan, zautu nuen bere etxea, gaine egun hauetan izan geha, ez dakit berrian etorri da berari buruz Zortzigorri alde edo idatzi dira, pelikula bat edo ensaio bat egin da bere bizitzari buruz, eta bar, eta, orduan, junitzen nian bere etxea, oso eskola berezia zen, etxeko salatxoa zen, eta salatxo hartan zeuden 10 neska mutil, eta antzen, batzu lurrian aizian, txotxakin, besteak kanikakin, eta bera antxe danen erdian, beha lurrian eseritankak, tolestuta jarrita, hoixe dagoen bezala xe, gu horrela egoten ginen ikastolan, gure uniak ingurun genitula. Eta, orduan, aurreko gauza esaten ziguna zen, zuek zeate malas maestras espainolas. Eta orduan, buskatola gelditzen ginen, esan oiotezun horrekin ez, eta malas maestras arrazoi osoa. Zategan, gero, nik ezagutu nuen pedagogia bere eskolan, eta guk magisteritzan ikasi genduna, zer ikusirik ez zuten. Eta horretik malas maestras ginen, oso atzerakoiak. Espainian irakaskuntza oso atzeratua zegoen. Eta gero espainolaz, noski, nola ikasi gendun, gazteleraz. Guk euskeraz ez gendun ikasteko aukerarik izan, zueko hain dezuten bezala. Udana gazteleraz ikasi behar izan gendun. Orduan, arrazoi osoa zuen, malas maestras eta espainolaz. Orduan, beira, aurrenetik ja ematen zizun, ez? Berezea. Eta, han, klaro, Elbira Zipitria hau, beti izan zen emakume argia eta azkarra. Eta bere, behar esaten du, hain etxean etzegoela dirurik, magisteritza ikasteko, baina nonbait azkarra zen, eta Foru Aldundiaren bekari esker, gintzun magisteritza. Eta magisteritza egin da gero, bazizan berehala, muñoatarrak, muñoatarroiek zian jaun diru zutenak, eta gaina oso bihotz zabalak eta esku zabalak, toia jarri zituzten Donostian aurreneko gu da aurretikan,
aurreneko ikastolak euskeraz, Koruko Ama Berdinaren izena zu. Eta han, horiek hasi ziren 1914an. Eta Elbira Zipitria han hasi zen 1928an, han lan egintzun. Orduan, gu da aurretikan, ikastoletan, lan egiten zuen, beste erabateko eskolak ziren, baina lan egiten zuen. Baina gero ze gertatu zen, etorri zen gu da, 36an. Eta Elbira bezala abertzale askok eta euskaltzale askok igesi joan berri izan zuten iparraldera. Batzuk Donibane Loitzulen, Saran, da kokatu ziren. Hemengo famili euskaldunekin. Adibidez, Elbira egon zan, zuek entzute izango dezute, Donostin alkate izan zan Labaien, Ramon Labaien, handela urte batzuk hil zan. Horren, bera mutiko eskor txikila zan, horren gurasoak, atxa eta ama, eta bian aizian, juntzian beste aldea, eta hoien etxean Elbira bizi izan zan. Eta, Don Jose Miguelekin, Don Jose Miguel ere sarantzegoen, eta hori danakin harreman zuzena izan zuen. Eta Elbirak ez zuen denbora alperri galdu. Han egon zan denboran, famili, euskaldun asko juntzian ara, famili horiei, euskeraz, famili horietako umeai, euskeraz erakutsi zian. Eta gero, berak baita ere aprobetxatu zuen, frantzesa ikasteko. Frantzesa oso ondo ikasi zuen. Eta berak bazeukan aizpa bat moja Frantzian, irakaskuntzan zebilena. Eta garai hartan Europan zeuden korronte pedagogikoa aurreratuenak, Montessori eta de Crowley eta Piaget, toiedanak Elbirak oso ondo aztertu zituen eta ikasi zituen. Eta orduan, berak, horiek aurrerapen horiedanak, guda ondoren Donostira itzuli izanean, abian jarri zituen, garai hartako familioi batzutako seme-alabakin. Eta aurreneko etxe eskola, eta lehengo batian izan zian, bere ikasle hori batek, oantxen diala, 75 urte, Elbira hasi zala, etxeetan klaseak ematen. Aurrena, hasi zan, Prinkaleko Arriolatarren etxean. Sendagilea esan, eta bere semea, eta Xabier Garaialde, hasi omen zitzaien ematen. Gero umeak gehitzen juntzian neurrian, beste etxe handiago batera joan behar izan zuten, eta han jarraitu zuten. Eta azkenean, 1952-53an, hausartu zen, bera bizi zan etxean, Fermin Kalbeton kalean, ezautuko dezute liburu denda Elkar. Aurrez aurre, urrena jute zeatenean, begiratu, eta handago jarria, 1 urte urrena izan zanean, Donostiko udaletxeak berari eskaini zion, harri bat, handago. Han hasi zan bere etxean. Eta bere etxean, hasteko, kemena behartzan, bai berak eta baita ere gurasoak seme-alabak arabialtzeko. Erabat klandestinoa zan, iskutupekoa, isilpekoa zan. Eta, baina, beak bilatzen zituen halako neurri batzuk, eta bat zan, 10 aur arte klase partikularra bezala jositekela. Eta orduan, etzan sartzen, lege aldetikan etzian sartzen. Horregatikan orduan, 10eko taldeak ziren. 10eko taldeak. Baina, talde bat zan goizetan, 2 ordu, erdi, eta arratzaldean berdin, beste talde bat. Osea, Elbirak hartzen zituen 5, 6, 7, eta 8, 9, 10. Orduan, hori, azken batean iristen zen 20, 22 umera edo horra. Eta, bere eskola berezia zen, lehen esan duguna, oain dela 60 zenbat urte, neskak eta mutilak alkarrekin eskidetzan, hori, gauza harrigarri bat eta bitxi bat zan, ez? Ordu arte, neskak alde batetik eta mutila bestetik. Neskak eta mutilak. Gero, berdin ezitzen zituen, bai neskak eta bai mutilak. Gela garbitu behar zanean, bazeuzkan pala txikik eta errat txikik, eta berdin mutila garbitzen zuten edo neskak, berdin. Gero jostailuakin ere berdin egiten zuen. Neskak panpinakin eta mutilak kamioiakin,
tratoriakin, neskak batzutan tratoriakin, eta bestetan mutilak, eta esaten zian mutilai. Bai, hartu biberoia eta eman panpinai biberoia. Horrela ikasiko dezute, aita onak izaten. Eta nikoan ikusten ditutenean, nire ikasle hoi guzik, beren pardelak eta umeai aldatzen, eta biberoia ematen esaten dut, ze aurrelari azan emakume hori, oain dela 70 urte, horrelako gauzak egiten zituen. Gero, eskola bizia. Eskola bizia zer da? Aizu, astean behin juten ginean aurrak hartu eta Gaztelura Urgul mendira, gertu gendekan, ikastolatikan, juten ginean ara. Bidean abesten juten ginean. Osto txapelketak egiten genitun, aritz ostoak, gaztaino ondoenak, urritz, danak hartu, eta gero bakoitzak egin behar zituen bataldeak, eta gero hormirudi batean jarri. Eta baita ere, biltzen genuen gaztainak, eta urrak, eta intxaurrak, eta edanak jartzen genitun. Beraz, hori nik ez nuen magisteritzan inon ikusi. Eta horrelako gauza, beira, ni Usubikoa naiz, ezta, esan dizuet, eta aginan, horia ibaia pasatzen zaigu, eta ni banekin bai, nun itxasoratzen zen, gertu gendulako. Baina, normalean ez gendun jakiten Urumean nun jaiotzen zen, eta zein herritatik pasatzen zen, eta ze lantegi zeuden inguruan, eta gure garaian ura zikin-zikina zanean usaia, kiratsa botatzen zunean, zeinek bantzeuden lantegi papelerak ondatzen zuten. Ez genekin, oain ikasi genituen Espainiko ibai guziak, eta Europakoak, eta bar. Ez, berazten zen beti aurrak zekitenetik, eta pixkanaka, hor eraikitzen juten zen, gaurko gunean konstruktivismoa esaten zaiona. Orduan, era guzitan izan zen pertsona aurrelaria. Abestiak, dantzak, dana, psikomotrizidadea, guk ez genekin psikomotrizidadea hitz hori, baina hoietanak erabiltzen zituen. Orduan egintzun oso eskola berexia. Beste gauz gehiago hortaz. Eta eskola horiek zergatik ziren klandestinoak? Bai. Bueno, orduan, garai hartan euskara debekatua zegoen. Nire amaita, euskaraz hitz egiten zutelako, amari ez zitzaion gertatu, baina izeba bati bai, hilea, rapatu eta biltzen zeate. Askotan, baina orduan hori, mina handia zan, ez? Orduan, euskaraik ez zan erabiltzen. Eta debekatua zegoen, eta orduan iskutuko gauza bat zan. Eta orduan, ausartzea, eskola klandestino bat eukitzea, izugarria zan. Baina, aurreneko urtetan, ni hasi nintzen 58an, nire ikastolarekin, kailean. Donostiko kailean, kailean sartzen zate, eta aurreneko etxean, lehenengo zenbakian. Alokairuta neukan gelatxo bat, eta komuneako eskubidea izaten gendun. Eta oain, jokinek badaki, Iñaki Basurtokin egon naiz, Iñaki Basurto da nire lehenengotako ikaslea, eta arek esaten zuen. Guri polizia askotan tortzen zitzen, nahi kaileko ikastolara, tantan atia jota tortzen zen da. Orduan gure trukoak bagenituen, ez? Aurrak, eta beak esan du, ni ez naiz batzen zein zian da, hori egiten zutena garaietan zein aukitu zian. Baina etxeko Andreakin, alkartute gote ginen, eta esaten zian, Mari Carmen, etortzen zaizunean baten bat, zu pasa gure geleta, eta hoien azpin gordeta. Iñakik esan du, horietako bazala, lehengoen batean, beste batek esan zian, Iñaki baino ere, pixka ez hartxeko batek, ura ere hoien azpin gordeta egon bazala. Eta horrela ibili ginen, eta urte batzuk, hasierakoak behintzat nahiko lasai pas genitu, oraindikan jendeak etzekin gu horrela. Donosti gaina, herri txiki batean zailak izango zen, baina Donostin pasatzen ginen, ez zeuden ikastola asko ere. Elbira Zipitriak zeukan, Fermin Kalbeton kalean, nik neukan Donostiko kalean, beste lagun batek orok zeukan prostituzio konparantzan, beste batek zeukan Antiguan, besteak Añorgan, orduan besteak zeukan Amaran, Karmel Esnalek.
Orduan genden sakabanatuta, ez? Eta gaina aurraken kontuz ibiltzen ginean. Eskaileretan bera jesteakoan, binaka edo jestentzian, etzian guten amarrak batea. Jendia despistatzeko, ez? Gero, Franco neguna, zuek ez dakizuten noiz izaten zen, baina izaten zen urriaren batean. Eta guk eskola ematen genuen. Baina umeak sorroi gabe, motxilai gabe etortzen ziren. Eta gaina, galdetzen baizu ez lagun baten etxeagoaz. Horrela, ibiltzen ginean. Baina noski, ze gertatu zen, ikastolak hasi zian ugaritzen herritan da. Eta hemen bazan gobernadore zibil bat, ultramolto izena zuena, eta arek egintzun, bere ageri bat, esanaz. Euskal Herrin, eta batez ere Gipuzkoan, ikastola asko klandestinoak zeudela. Eta gaina esaten zuen ez titulo gabe, hori etzan egia, Elbirak behartu egiten zuen tituloa izatea. Berak esaten zuen, tituloak ez du ezer ematen, baina beharrezkoa da. Agintarien aldetikan tituloa beharrezkoa da. Eta noski, ordunetzan egia tituloi gabeta bat eta beste guain, hori bai, baldintzak kaskarretan, bueno, ez dakit guain pentsatzen dut etziala kaskarrak ere, ez? Goxo etxian, antxe, 10 umetxo, etzala hain zea, ez? Baina, bueno, hola zan. Eta orduan jarri zuen eskolariadeko kartila famatu hori. Eta eskolariadeko kartila hori emateko guk ezin gendun eman. Irakasleak ginen, baina ez gendun hortako behartzen kolegio bat, o ikastetxe bat, edo dana dela. Eta horretorri zitzaigun traba handiena. Eta aurreneko urtean, noski, guk ikasleak genitu, nik ez dizuet esan, baina nik 2 taldez, 3 talde ematen ditun. Osea, goizian biko, 20 ume, eta arratzaldian, ordunik 30 umera iristen nintzen, Elbirak 20, beste klase batzuk ematen zitulako, sindrome de Down zun bati ematen zizkion, eta gero hasten zen. Baina nik 3 ematen ditun, 3 talde. Eta noski, bentsa, sendatu mezian, urtero, gutxinez, 10-12 ume atatzen zitzaizkigun, eta hiek noa jun, gure umeak jutentzian gero ingreso egitea, erderaz jutentzian edo marianisteta, edo jesuiteta, edo San Bartolomea, edo orduan garai hartantzian ikastetxeta, ez? Eta orduan, nola konpondu, begira, urte hartan lortu gendun gure umetxoen kartilak, nik esate bateako banun irakasle bat Usurbilan laguna, eta ari eskatzen nion kartila betetzeko. Beste batek aian bat zeukan, baian. San Bartolome mojak ere egin zizkiguten, jesuitak ere bai, marianistak ere bai. Eta horrela, baina noski, hori ezin da, jarraitu horrela. Eta orduan, gurasoak bildu zian, eta esan zuten, hemen zerbait egin beharra daukagu. Eta orduan hasi zian sortzen Elizaren babesian. Orduan zian Elizaren eskolak. Gurea, gu alkartu ginen 4 irakasle, Elbira Zipitria, Miren Terese, Korutxo, eta ni. Eta jun ginen Santa Mariko parrokoaren gana, non Jose Elgarresta zan orduan. Eta ari, adierazilen nion, gure egoera zein zan. Eta berak, esan zigun, nik lagunduko izuet, eskol hori Elizaren izenean sortzen. Eta, horrena egon du ginen, lokal kaskar batzuk, pentsa, irakasleak anan gabiltzana, arratuiak eta xauak eta hanak atatzen zitzaizkigun, Santa Mariko, ez dakit ezautzen dezuten, Santa Teresako bidean atzekaldean, gastronomika eta dauden hortan, hortik sartzen ginen, eta, hor gendela, etorri zitzaigun inspektorea. Guk haindi baimenik ez gendun, eta baimena lortzeko, genden zulo hietan ez gendun lortuko. Baina gurasoak dirua jarri zuten, baita ere atera zituzten prestamoak kutxetik, eta hasi zian Santa Marian beste lokal egokiak prestatzen, legeztatzeko, ezta? Eta legeztatzeko gendela, etorri zitzaigun inspektore bat, behin eraztuko. Eta sartu zen, nire gela egokitu zen aurrenengoa. Eta esan zuen, nator, ume hauek aztertzea, ea zen maila, nola dauden, eta aztertu zituen, lengua, matematika, geografia, danetika. Eta azkenean, Joni izan zuen mutiko bazan, eta esan zion, ¿cuál es tu patria? Eta Euskadi.
¿conoces alguna bandera? Y sí, ¿cuál? La ikurriña. ¿Qué colores tiene? Rojo, verde y blanco. Ta, gero esan zion, ¿y quién es Franco? Un hombre. Ta azkenekoa izan zen, ¿cómo es el escudo de España? Ta nik pentsatu nahi ba, ia guain esaten dion no sé, esan zion, no sé. Ta pentsatu, ia guain esaten dion irakasleak esplikatzeko, ta nik pentsatu nahi ba, zela arretasuna, ez? Eta egia da, juntzan, urrengo unean etorriko zala, Elbiraren gelakoak aztertzea. Gu, egia, gure bildu ginen irakasleok, gurasoak deitu genitun, juntakoak, eta negar saio bat egin gendun, eta ja gure burua Martutenen kartzelan ikusten gendun, garai haietan, pentsa. Eta bueno, armatu zian gurasoa, parrokoa buru zutela, eta esan zuten, guazen delegaritzara, eta itzingo dugu, eta esango dugu. Eta han esan zien, sus niños están perfectamente preparados, menos en formación del espíritu nacional. Palange, toi danak, ezta? Eta bueno, orduan gurasoak esan zien, ba hori ez da irakasleen gauza, hori gure gauza da. Gurasoak arduratzen gea, eta ikastolan ez da horretaz arduratzen. Ni pentsatu gendun jakitxo, ez zigutela ez baimenik emango, eta ez ginuela legeztatuko. Eta ia urtebete pasazan, eta bueno, lokal berria eta pasa ginen, oso ederki gendenan, eta lako batien eman ziguten baimena. Ze ondo. Eta ordundik horixe aitortu zenuten. Zuk esan diazu, horixe izena zergatik, ez? Bai, eta zergatik datorren horixe. Bai, bueno, begira, guk, alkartu ginean Santa Maria eta bar, kultur elkarte bat sortu behar izan zen aurrena. Eta kultur elkarte horri, ikastolai jarri zitzaion Santa Maria, baina kultur elkarte horri izena. Eta orduan danak hau batez izan zen horixe. Horixe, Elbira Zipitriak izugarri ezagutzen zuen gizona zen, izugarri maite zuen, euskaltzale amorratu izan zen, lan asko egin zuen, eta bere poemak eta bere gauzak eta asko ikasten genituen ikastolan. Eta orduan, horixen ohoretan jarri genion izen hori. Joder, nideik ezen daian. Jakin dugu ikastola askotan egon zerala eta ikasleak kotxeaz eramaten zenitula eskolara. Bai, bueno. Zure adineko jende asko daka karneta, edo emakume asko. Begira, ni ordu arte trenian ibiltzen ditzen, ez, aginetikan. Oain zoritxarrez, pentsa, aurreak ajun beharrian atzeak aguaz. Gure herrian trena pasatzen da, oztopatzen dudana, baina agenagan ez da trenik gelditzen. Pentsa, hori ere beste gauza bada. Bueno, orduan, trenian ibiltzen ditzen, beti. Baina nik arra bat neukan, nire barruan, nik euskaldunan izan, beti danik, etxetikan, baina guk euskera ez genuen landu inone. Ez zegoen euskerazko klaserik eta ez zerra inone. Eta orduan, Elbira Zipitriak ematen zituen gau eskolak, irakasleak eta ez irakasleak, orduan abokatuak eta guten zian jende, gero irakasle izango zianak, baina ez irakasle zean ikastetxetan, baizik eta gau eskolak emango zituztenak, bankutan da lan egiten zutenak, prestatu zian gero, goizeko 8:00 behatzita, bankuko langileai euskarazko klaseak eta emateko. Eta nik gogore nuen, baina nire azkeneko trena zan gaueko 8:00, berandugu ez zegoen trenik. Orduan nui ezin ditzen, klase horiek beti izaten zian 7:30, 8 aldean. Eta nik nahi nuen klase horietakun eta nola. Eta orduan, kotxe bat zegoen oso modan, orduan atea berria zan, 600-a. Zuk ez dakit ezautura indezuen, baina museotan edo horrela, ezta? Bueno, 600-a. Eta nik etxian esan nien, nik txofer karnetatera nahi dut, eta
eta, bueno, kotxe ekarri, eta euskarazko klasetan gelditu beharra daukat, eta bat eta beste, eta gero atxai eta mai esaten nien, gaina gu aginan bizigeat urruti, eta Elizare urruti daukagu, eta sendagilean ajuteko hendik urrutiko, usurbil, eta baina nahi amak esaten zian, nola, txoferrik hasi behar dezu, emakumik ez da inorri biltzen txofer da. Eta osabak ere banitu, kamioiak indibiltze zianak, eta tia, emakumea txofer da. Eta nik aska horra. Eta, zanon, karnet atera behar dut. Eta hasi nintzen, eta, bueno, karnet atera nun. Eta kotxea, eskatu nun, karnet atea zen hasi baino lehen, no? Baina guain kotxea bakizu, jutezea horrean, hau dira, eta jutezea seata, eta jutezea bestea, eta kotxeak handaude, bilarreko prest, oetziko. Orduan, bakizu zen da denbora honitzen, 9 hilabete kotxean zen. Osea, eskatu eta 9 hilabete. Eta, bueno, nik esaten txanda pasa egiten nahiko zaizket. Osea, nire kursua ja juntzan, ja euskarazko klasei gabeko ega. Eta txanda pasata, banukan, ama bat ikastolakoa, Lasarten farmazia zeukan eta ara juten zen. Eta esan zian, Mari Carmen, ez, lasai, zu baino 3 hilabete lehen eskatu nun, eta bainik ez diat eman. Eta egia da, ari eman zioten, eta pixka batea niri eman zioten. Eta egia da, kotxean emakume bakarretakoa izango nitza, 25 urte nitu, karretatera nuen. Gaztea. Bai, eta bueno, kotxea izan zen niretzako, hori. Batez ere, ni ikastola beti aurrena juten nintzen. Urrutina bizi nintzen, baina aurrena juten nintzen. Bai kotxean unien, da bai ez unien. Baina okerrena, bakizu zertzen, etxea etortzeko ordurik ez nula izaten. Bestela trena eta ordu jakinean, baina horrekin oso beranduta. Nire atxetamakin, ez nitu izaten, bronkak ez dakin nun ibili nitzalako eta berandu etxe. Baizikan, esaten zian amak beti. Beste toketan maistrak izango dira, baina ordu horiek ez dira etxe etortzeko. Eta, bueno, izango zian, behatzi terdik, ez? Baina, hori izan. Eta orduan, hemen irakasle bat badago, Iñaki Basurto, ez dakit ezautzen dezuten. Bai. Bueno, hori izan, Añorgatikan, ekartzen una, bera eta bere anaia, Iñaki eta Aitor, bakartzen ditun Kaieko ikastolara. Jo, Irakasle, zu bezala irakasle izan nahi duen norbaiti zer esango zenioke? Bueno, begira, nik uste irakaskintzako beste gauzetako ere bai, baina behar dela bokazioa. Irakaskintza ez da ofizina batea jun eta han, ez dakit zer egitea edo ingeniaritza ikasi eta, baizik eta irakaskuntzak eskatzen du bokazioa. Bueno, eta sendagile izateak ere bai, edo erizain izateak ere bai, ez? Lan horiek oso bereziak dira. Orduan, hori behar du. Gero, hor behar dezu, ez bakarrikan, ikasleakin harremana baizikan gurasoakin. Oso garrantzitsua da, ez. Orduan, nik 45 urte pasa ditut irakaskintzan. 45. Jubilatu nintzen, 65 urtekin. Ja, 14 urte, 15 garanean. Eta egia esate dizut, berriz ere, jaio behar banu, irakasle izango nitzakela. Nere bizia, bete-bete egin dula irakaskuntzak. Oso momentu goxoak eta ederrak eta asko pasa ditutela, baina oso latzak eta gogorrak ere bai, baina nik uste beti onakin gelditzen gehala, eta hori dela, garrantzitsua. Orain esan dezuela momentu horietaz, zein izan da zure momentu hoberena edo gogokoena, eta zein izan da zure momentu latzena? Bai, bueno, nik uste nire momentu honenak, asko izan diala, ez? Nik oso oroitzapen hona daukat Kaieko ikastolataz, aurreneko ikastolataz. Orduan gu bakarri ginean, esan nahi nuke ez gendun, hori inon babesik, ez da? Baina babesa gendun gure umetxoen gurasoena. Eta danak oso bat ginean. Gero baita ere, momentu honak izan dira, horixe, eskola txiki batetik, hasiko ginean, 80 ez dakit zenbatu meginun, hasi ginean nien, lau irakasle ginen, gero ikastola onditzen junda,
haunditzen, eta egia esan, momentu hon asko izan dira, azkenean lortu gendunean, Kaialdeko ikastola, Kanpanario kalekoa, eta horrek ere baz du bere historia, hori izan zen, gu da aurretikan ikastola bat. Baina gero Frankon garaian, hori, desagertu zen, baina berriro itzuli zen. Gero, beste momentu gogorrata izan zen, eta, nahiko zaila, baina lortu gendun Urgulleko ikastetxe hori. Hor ere sufrimentu asko pasa gendun. Hor zeuden Eskola Nazionaletakoak. Eta hor zeuden, igual, 20 umekin, eta zeukaten iaia edifizio guztia, zeukaten material pila, eta gu junginean 100 da gehiago umekin, junginean 6, 7 eta 8 mailakoakin, eta burruka bat izan gendun, hori, laborategiko kaja osoak zeuden, irikire egin gabe, baina guri ez zizkiguten utzire egiten. Kalefazioarek entzen ziguten, beak alde egiten zukenean. Orduan, horrelakoak izan ditugu. Eta, pixkanaka, dana gainditzen. Gero oso momentu gogorra izan zen guretzat, publifikatu edo ez publifikatu. Ordu arte ikastola ginen, gure ikastolak ez du izan inoiz diruan faltarik, baina ez dirua hola etortzen zitzaigulako. Baizik eta gure ikastola auzolaneko lanak egina da. Anderinoak gela garbitzen ginen. Gurasoak, amak etortzen ziren pasilloak eta komunak eta garbitzea. Gurasoak gehienak gizonak izaten ziren, baina emakumeok bai, beti saiatzen ginean juntetan, kutxan edo bankutan edo lan egiten zuten jendeak kontuak eta eramateko, gure kontabilidadea. Orduan, dana, izan zen aurreatuz, horrela lortu gendun, baina gure arazoa beti zen tokik ez gendula, beti dana txiki gelditzen zitzaigula. Gero gaina hor badakizute, jarri zanean aurrena 14 urte arte ginen guk. Baina gero, betikan ilotzen junginean, bitikan aurrean, baina gero, klaro, 12 urtekin, gure umeak jakun egin behar zuten, ez? Orduan beti izan dugu leku arazoa eta, azkenean 83 uste zala, erabaki gendun publifikatzea. Eta publifikatu ginen, eta guk Euskal Gobernuai eman genion, esaten den bezala, bonboi eder bat. Porque danak zituzten zorrak, etxiak eta ez dakizen bat zor. Guk ez, gu dana txintxo, eta gainetikan Kaialdeko edifizio hori, gure diruakin, gurasoen diruakin, lortu gendun, kutxai erostea, 28 milioi ordaindu ginen, eta gero, bonboi hori, eman egin gendun. Horren truke, Zuloagare lortu dugu, eta, orduan izan dira, onak eta txarrak, baina onakin gelditzen daiz. Eta orain DBH lauan dauden ikaslei, zerbait esango zeniake? Nik esango nizuekena da, aukera hauek aprobetxatu egin behar dituzutela, guain ikasteko aukera handiak dituzute, eskaintza handiak dituzute. Bakoitzak bilatu behar dezute zuen lekua. Hau da, ze gustatzen zaizuen, nondikan, etorkizuna nondikan dagoen, gaur askotan ikasten dira gauzak, baina gero igual ez daukazu lanpostu hortan ateratzeko. Horretikan, preparatu egin behar dezutela. Hizkuntzak ere ikasi, eta zaila daukazute, egia esan, zaila daukazuten ez, baina, zuek iristen zatenako nahiko hona izango da, zatekan ez, ekonomia ere bizkortzen dijoan ez, eta gero aurrak ere ez dira gehiagi jaiotzen, behaz, etorkizuna, zuek saiatu eta egin alde zuten guztia, eta ondo preparatu, ikasi behar dezuten hortan. Mila esker, Mari Carmen, eta hauxe izan da dena, hurrengo arte. Beira, eskerrik asko zuei, gonbidapenagatik.